Eguerdion, Joseba, Gasteizen gaude, Artepanen, Nitxema naiz, eta gaur erakutsiko dizuegu gure azken nobedadea, Janduia Kurasana. Artepan okindegi bada, okindegi eta gozotegia, 1983an sortu zen, aitak sortu zuen sozio batekin, eta gure helburua da beti kalitate handiko produktuak egitea. Orduan, Artepan asko aldatu da. Ogi tipiko bada gure kaseroa, 30 urte ditu gurekin, baina egin dela 10 urteko gozatezeta eta gaur egongoa aldatu da, eta beti hobetzeko. Artepanen saltzen duguna guk egiten dugu, gure 3 obradoretan. Okindegian, Opil obradorean eta gozotegian. Gure produktu izarrak, esango nuke ogian askoien izeneko ogia, ogi ekologikoak, dudari gabe, eta gero gozotegia, ostopila eta nola ez kurasanak. Gure bezeroei erronka gozo bat planteatu diogu. Eta da, badakite 15 egun dutela, gure kurasana probatzeko. Eta hor, amaitzen da, kurasan efimeroa. Aurreko astean amaitu genuen, cheesecake izeneko kurasanarekin. Datorrena, boia oain ari gara frogak egite, segurazki zagarrarekin edo zerbait egingo dugu. 15 honetan, Janduia kurasana daukagu salmentan. Eta orain, erakutsiko dizuegu nola egiten dugu. Bueno, kurasanak egiteko behar duguna da irina eta urina. Gure ama orea egiten diogu, estia, gatz pizka bat, azukrea eta legamia. Eta likiduak moduan, ura, gehi esne freskoa, freskoa izan behar da. Eta kasu honetan, Janduia kurasana egiteko, oreari egiten dugu kakao pitin bat, eta gero barrutik sartzen duguna da, txokolate berezia da, Janduia, txokolate eta urrarekin egindakoa. Bueno, hasiko gara orea egiten. 2 masa egingo ditugu, bat normala eta zati batik gehituko dugu kakaoa kolore marroi hori hartzeko. Hasiko gara solidoak botatzen amasadoran, orea egiteko. Eta ostean, likidoak. Amasadoratik ateratzen dugunean, orea, sartzen dugu hozgailu batean, gutxienez, 24 orduz. Eta baina pasako gara hemendik, laminaziora. Oain sartuko dugu gurina barruan, eta hasiko gara kapak ematen. Orea, gurina, orea, gurina, orea. Eta berriro zabalduko dugu. Behin zabaldu dugunean, kapak gehiago emango dizkiogu, nahi ditugune hojaldea lortzeko. Nahi ditugun kapak egin eta gero, sartuko dugu gailuan, reposatzeko, oin jarrituko gara kakao orearekin. Hemen daukagu kurasan orea, kakaoarekin, ja zabalduta, eta egin gehituko dugu beste oreari. Hasiko gara zabaltzen, eta gero moztuko ditugu triangeluak, ja kurasanak egiteko. Ari da neurtzen, nahi dugun tamaina lortzeko. Ikusten, orea eta kakao orea. Ikusiko zu ze polita geratzen diren. Hemen daukagu ja triangelua, eta egingo duguna da, zabaldu, gehitu Janduia zatia, eta enroi hau. Behin kurasanak egindak, guain egingo duguna da, ganbara batean sartu, fragmentatzen, handitzeko, eta prest daudenean, labean sartuko ditugu. Ia prest daude gure kurasanak, eta labetik aterako ditugu. Almibar pizka bat gehituko ditugu, gainetik, detaile gisa, politago egiteko, eta ja, prest dastatzeko. Bueno, Joseba, badakizu, 15 egun besterik ez dituzu Gasteiza etortzeko, Artepanera, holako delizia bat dastatzeko, gure kurasan berria. Aio!